hemen liburua, ez, eta nolabait ere kontakizuna egiten duzu, halako gertakarien kontakizuna egiten duzu, baina esan beharko genukena agian da, ez, hau, arrakala hau badela, Ameriketako Estatu Batuetan, Las Secretas de Amerika, Ameriketako arrakalak edo izan ditezken hauek, ez? Baina ez direla kontu berria, ez? Ameriketako Estatu Batuak nahikoa estatu berria bada, baina hau betidanik egon izan den zerbait dela. Bai, Estatu Batuetako arrakalak, arrailak, pitzadurak beti hor egon dira, ez? Egia da orain, azken hilabeteotan eta hemendik hauteskundeak arte arrail horiek are gehiago irekiko direla eta sakonago ikusiko ditugula. Besteak beste, Donald Trumpek hauteskundeak irabazteko pandemia eta krisi ekonomiko egoera honetan behar duelako, ez? Gatazka hori eta behar duelako kaleetan kaos itxura hori eman, bera azaltzeko nolabait ere, legearen eta ordenaren hautagai moduan, ez? Berak salbatuko du Estatu Batuetako klase ertain zuria, ez? Hori esaten du behin eta berriz. Beraz, egia da, aspalditik datorren kontu bat dela, gatazka politiko bat dago Estatu Batuetan, konpongabea eta irtenbiderik gabea momentuz, Estatu Batuak sortu ziren momentutik bertatik, ez dugu ahaztu behar, Estatu Batuak lehenbiziko demokrazia izan zela eta ikaragarrizko aurrera pausua izan zela demokrazia dentzat munduan, eta oraindik ere demokrazia bat izaten jarraitzen du, hortan ez dago zalantzarik, baina lehenbiziko aita fundatzaile haiek, Estatu Batuak herrialde independiente berri hori, independentzia gerraren ostean, sortu zutenean, estruktura horretan, supremazia zuria gelditu zen. Nik liburuan esaten dut araknido bat gelditu zela horrez, bere armasare hori behin eta berriz eraikitzen. Horrez da esplikazio duka, hain herrialde aurreratua baldin bada, alako demokrazia indarso baldin bada oinarrian behintzat, supremazismo zuri horrek 200 urte irauteak horrez da esplikazio izan lezake. Nik uste, supremazia zuriaren botereak jarraitu duela besteak beste Estatu Batuetako ekonomia Estatu Batuak sortu zirenean, esklabutzaren gainean eraiki zelako, ez? Hori izan zen Estatu Batuen oinarri ekonomiko nagusia, eta baita kolonietakoa ere lehendik, ez? Baina Estatu Batuetan jarraitu zuten jauntxo esklabistak ziren, Jefferson edo Washington esaterako, ez? Eta horrek hor jarraitu du, supremazia zuriak beti izan da boterean, struktura horietan, eta horrek sortu du klase zapaldu bat, Estatu Batuetan, gutxiengo zapaldu bat, oraindik ere jarraitzen duena, eta ezberdintasun ikaragarriak sortu ditu horrek urteetan eta urteetan. Ez da kontu berria, Estatu Batuetan badela tradizio aurrerakoi oso importante bat, hasieratik gainera, eta hor ditugu hainbat eta hainbat gertakizun historian zehar, Gerra Zibilaren ostean, esklabutzaren amaiera, Abraham Lincoln, ondoren Jim Crow legeak etorri ziren, segregazio etorri zen, baina 60. hamarkadan berriz ere eraitsi zuten edo hautsi zuten eskubide zibilen aldeko taldeek supremaziaren armasare hori, baina berriz ere, Nixon etorri zen, Obama, lehenbiziko presidente beltzaren ostean, Trump etorri zen, beti ere supremazia zuriak hori jarraitu du. Wall Streetetik, Hollywooderaino, kosta batetik besteraino, Estatu Batuen struktura horietan. Eta hori areagotzea posible da, egungo testu inguru honetan, ze bi korronte dauzkagu, ez? Edo areagotzen ari den zerbait da, eta ikusi du 17 urteko gazte bat kapaz dela hartu izugarrezko rifle bat eta kalera atera eta tiroz bi lagun hiltzekoa ere, eta horrek erakusten du neurri batean, edo izugarrezko aukera baten aurrean gaudela ere, egoera hori erabat iraultzeko, ez? Orduan, ze bi korronteatetik zein ari da iraultzen, polarizazio horretan, nork izan lezake biderik handiena, ez? Bai, liburuan Kwame Rose izeneko pertsonai batek du garrantzia berezia, nik ezagutu dudan Black Lives Matterreko aktivista bat da, Baltimorekoa, eta berak askotan esaten zidan, Trump dela afroamerikarrentzat edo komunitate beltzarentzat gertatu den gauzarik onena. Aukera bat. Bai, berak esaten du. Obamarekin bere promesa guztiak bertan bera gelditu ziren, ez diren bete, eta orduan Trump iritsi zen. Obamak nolabaiteko kortozirkuito bat sortu zuen populazio zuri kontserbadorearengan, eta hortik dator oraingo gatazka hau, Obamaren garaitik dator, ondorioa Trump izan zelako, Trumpen garaipena, eta horrek aukera bat sortzen du beltzentzako, hori da Kwame Rosek esaten duena, lehenbiziko aldiz ikusten dugulako presidente bat inolako maskarari gabe. Erakutsiz, supremazista zuriak babesten dituela, Charlottesvilleen horrela izan zen, beste aukera askotan ere horrela egin du Trumpek,
Eta horrek eraman du herrialdea zoritxarrez, nik esanen duke, aspaldian lehenbiziko aldiz, enfrentamentu zibil batera. Aipatu duzu Kenoshakoa, aipatu duzu 17 urteko mutil horrena, baina ondoren Portlanden antifasista batek Trump-zale bat hil zuen tiroz. Gero polizia federalak antifasista hil egin zuen. Horrelako enfrentamentu zibila aspalditzen ikusten estatu batuetan. Eta nahiko beldurgarria da gertatzen ari dena. Besteak beste Trumpek hori erabili egiten duelako. Jakina, Bidenek erabiltzen du bere moduan, baina Trumpek behar duena beldurra da. Beldurra, gorrotoa, zatiketa, hori da bere kanpainako, esan nahi duke orain kartarik importanteena, ez? Eta nik esatu duena da, errepublikanuek askotan erabili dutela, beldurraren diskursoa, alarma sistemak saltzen dituzten enpresek egiten dituzten kanpaina agresiboien moduan, ez? Etxez etxe, agure eta familia ikaratuei alarma sistema horiek salduz, ez? Hori da Trump egiten ari dena. Eta gai hau hartuta estrategia politikora etorrita, Trumpek gehiago dauka irabazteko Joe Bidenek izan lezakena baino, testuinguru honetan, hor hobeto mugitzen da Donald Trump? Nik esanen duke baietz. Egoera honetan, Trumpek oso boto emale zehatzak behar ditu. Hori ez du gaztu behar, estatu batuetako sistema, hauteskunde sistema oso berezia da, eta estatu batzuetan erabakiko dira hauteskundeak oraingoan ere, ez? 2016an bezala. Hillary Clintonek Trumpek baino 3 milioi boto gehiago lortu zituen herrialdean, baina oso leku zehatzetan Trumpek irabazi zuen, eta hor irabazi behar zuen. Post 6 estatu esaten da, ez dira beti mugarri. Pennsylvania, Ohio, West Virginia, hor badaude estatu batzuk oso konservadoreak asko. Bai, eta Trumpek boto emale horiek behar ditu, eta mezua, legearen eta ordenaren mezua, haiei zuzendua dago. Nik aurrekoan jaso nuen email bat, ni Trumpen kanpainaren email zerrendan nago, eta jasotzen ditut Trumpek bere jarraitzaile bidaltzen dizkien mezuak, ez? Eta ez daukate zer ikusirik, askotan publikoki egiten dituen adierazpenekin. Trumpek email bat bidali zigun aurrekoan, esanez, demokratek zuen etxaiak dira eta deuseztu nahi zaituzte, ez? Zuen klase ertaina deuseztu nahi dute, komunista, sozialistak dira, etengabeko diskurtso hori, ez? Eta esaten zuen, nolabait ere, multzo berean sartzen zituen supremazista zuriak. Esaten zuen, zuek zarete, demokraten ustez, estatu batuen etxai publikoa, ez? Hori, besteak beste, Hillary Clintonek, Bidenek egindako adierazpenak aipatuz, supremazista zuriei egindako adierazpenak dira, baina Trumpek bere ganatu egiten ditu. Zergatik? Estatu zehatz horietan behar duen boto emale zuri, kontserbadore, hori delako bere helburua, ez? Eta mezu hori erosten zaiolako ere, bai. Eta mezu hori erosten biztan denez, 2016an gertatu. Beraz, hasierako galderara etorreta, arrakala hauei begira jarrita esan genezake, askoz ere polarizatuago dagoela Ameriketako estatu batuetako gizartea, ez bakarrik politika, gizartea ere bai. Eta Black Lives Matter bezalako mugimendu batek indarra hartzen duen arren, horren aurrean agertzen den bestelako mugimenduari begira ere, urruti dagoela oraindik ere berdintasuna, Ameriketako estatu batuetan arrazen arteko berdintasun hori, beste leku batzuetan igual imagina ezina dena ere, ez, baina han arrazaz ere hitz egiten den honetan. Bai, nik uste dute oso urrun dagoela, ez? Eta nik uste dute nolabaiteko utopia posrazial bat ikusi genuela Obamarekin, edo hori iruditu zitzaigun ilusio bat besterik etzen, ez? Lehenbiziko presidente beltzarena, eta hortan gelditu da gauza, ez? Berriz ere, esan bezala, supremazia zuriak, eta zatiketak badu garrantzia eta protagonismoa estatu batuetan. Ez dakit, nik uste dut aurrera begira, auskalo zer gertatuko den, hauteskundeotan zer gertatuko den ere inork ez daki, eta ni ez nitzateke ausartuko inolako aposturik egitea, baina ikusi beharko da, honek norantz egiten duen. Historiak erakusten duena da, berriz ere, konkista berriak egongo direla, eta berriz ere, supremazia zuriak erantzungo duela. Nik uste dute, orain, 4 urte gertatutako ikusi eta inor ez dela dagoeneko ausartzen inolako aposturik egiten Hillary Clintonen garaipen oso argi ikusten zelako eta Donald Trump berak ere irabazi zuelako duela 4 urte. Las Gretas de América, Mikel reparazte dakargun proposamen hau, harretaz irakurtzekoa, Ameriketako estatu batuetako gizarteari begiratu, 5 urte egin zen dituenan, eta pentsatzen dut estatu batetik bestera ibili zinen hartan, eta estatu guztiak bisitatzea aukera ere izan zenuen hartan, guztia ondo mamitzea aukera izango zuela. Mikel, estimatua dago eta jarraituko du elkarren berri izaten. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei.